Arratsalde on guztioi, nire izenean, lehendakari bezala eskatu dute aurkezpen txiki bat egiteko, baina oso txikia izango da, askorik ez dago dalako aurkezteko, interesantea den guztia nire ondoren datorrelako. Ongi etorri 10 jardunalditara, eta aurten 19. urtea Tolosan ospatzen ditugula jardunaldia. Etxetik aterata, onaino etorrita, aukera daukagu bai Groenlandia, bai Amerika, eta bertan izan diren pertsonen testigantza eta ikuspegia edo partekatzeko, entzuteko eta ikusteko. Halako altxor bat gutxitan bezala. Arrakasta handiko ekimena da Tolosan, eta ziteko taldekide gehan, juntakide gehan ontzat, ohore handia izaten da hontan parte hartu. Aipatu nahi dituzke, lehen aldiz niretzako behintzat, hau guztia antolatzen parte hartzen dutenak. Eta Alberto jaunak eskatu dit bera soilik ez izendatzeko. Eskerrak emanen izkioke, eta lehen brometan esan diot, baina lan handirik eman gabe, gerra handirik eman gabe, eta beti oso modu simple, xume eta errexean aurrean nola zertan ari dan, zer duen, zenekin kontaktatu duen, nola ari dan, eta benetan eskerrak emanen izkioke bai berari, koioti, eta etxeko ziteko teknikari guztiei, guztia, hain modu atseginean, errexean eta interesgarrian aurrera emateagatik. Beraz, mila esker. Eta txalo berba berai. Eta hemendik aurrera saioarekin hasteko, Mikel egin entzuk ez dituzet, eta berakin goitu lehenengo aurkezpenak eta sarrerak Mikel reparazi. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Kepa. Nik ere arrakastaren ildo horri helduko diot, ze hemendik ikuspegia benetan ederra da. Hemen ere diot, ze irudi hau urtero errepikatzen da, ez? Topik aretoa bete-bete eginda, hitzaldiro. Eta hori esango nuke adierazle ona dela, ez? Tolosak baduela jakina, ez? Badugula, bai Tolosatik haratago, zer gertatzen den horren inguruan jakiteko gogoa. Hortaz, bai antolakuntzaren izenan ere bai, eskerrik beroena zuei, saio areto hau txiki usteagatik. Natura, bidaia eta antropologia, hiru dira jardunaldi oinarriak, eta horietatik abiatuta, beste urte bat egitarau sakona daukagu, munduko txoko ezagutzeko, bai errealitatea, kulturak, pertsonak, kasu honetan gaurkotasuna ere bai, eta, Kepak azaldu izkigu ez, nora bidaiatuko dugun, baina tira, bai Afrika zeharkatu izango dugu, puntatetik bestera, Islandiako parajeetan ere bizikletaz bidaiatzeko aukera izango, Saharako nomadekin basamortuko aniztasunean barneratuko gara, landa eremuko ahotsak entzungo ditugu, Artikoko inuit genen kulturan ere sakonduko dugu, eta esan dudan bezala gaurkotasuna ere izango dugu izpide. Donald Trumpek estatu batuetan agintea bigarren aldiz hartu berri du, eta bigarren aro horren hasiera bete-betean baikaude. Erantzunekin baino, galdera askorekin ere hasi dela esango nuke, hau, zein norabide hartuko ote duen estatu batuek, nola eragingo ote dion munduari eta munduko ekonomiari ere bai, zein izango ote den nazioarteko gatazken patua, hor dauzkagu, Ukraina, Palestina, Kialde Hurbila, eta beste dozenaka leku, orain Groenlandiare egiten genuen gure artean, giza eskubideen etorkizuna nolakoa izango ote da. Ikusten duzue, ari itur asko ditugula, eta hori guztia aztertzeko luxuzko gonbidatu bat. Bera, EITB-ko nazioarte saieko burua da, urte luzez Euskal Irrati Telebistarentzat artean kazetari eta korrespontxal gisa ere aritua, bereziki Bruselan eta New Yorken. Arbizun jaioa, txikitan nonbait zigioak bildu eta mapak marrazten
zituen, eta ikasle zela Balkanetako gerraren amaiera gertutik kontatu, eta hor arra edo sartuko zitzaion, eta hortik ibilia arrez bidaiaz bidaia, han eta hemen, gertatzen denaren berri ematen. Kontinentetako hauteskunde, gatazka eta bake prozesuak jarraitu ditu, lekuan bertatik, eta gaurkoan ere, akaso, jetlag pixkatekin harrapatuko genuen, ze ez dakit jakin duzuen, baina astelenean bertan iritsi zen Euskal Herrietatik, bertan izan baita, azken asteetan, Trumpen eta bertatik euskaraz jarraitzen. Iritsi eta 3 egunetara entzun ahal izango dugu, ikusi eta bizi izan duen guztia. Dozenaka kronika, erreportaje, elkarrizketa eta konexio egin ditu, baino tartean, eta publizitate pixkara tartetxoa zabalduko dugu, 2 liburuen egilere bada, Las Gretas de Amerika argitaratu zuen lehenik, eta duela hilabete gutxi batzuk zen Amerikaren arrakalak. Irakurri ez duzuenentzat, benetan merezi duen liburua da, Euskadi jaso zuen, besteak beste, liburu honengatik, eta hemen kontatzen batuetan zehar egin zituen bidaietan, 50 estatuak zeharku bertan dauden arraza gatazkak barkatu, eta iraganeko zauriak hor jarraitzen dutenak urtez urte, ezta. Gatazka historiko bat daukate, estatu batuek, hori diozu, gero ziur aski ikusiko dugu sakonago, eta baita datozen urteotan gerta daitezken zenbait bide zabaldu ere. Supremazia zuriaren boterea, eta hasieratik ari aurre egin dioten potentziaren ahotsak. Beste gomendio bat ere bai, ze ez dakit jakingo duzuen, baina Mikel musikazale amorratu ere bada, eta liburu hauetan, kanta ugariri aipamen desente egiten dizki, eta kanta horiekin guztiekin erreprodukzio zerrenda bat osatu zuen, irikia dena guztiontzat, Spotifyn dago, liburuaren izen berarekin, eta benetan, irakurketa tarte baterako fondoan jarri nahiko bazenute, hor dago, eta merezi du horrek ere bai. Eta aurkezpen hau eginda, nien ez gehiago luzatuko, hemen daukazue, gaurkoan Mikel Reparaz estremiana, eta ez dakit, zure daitza. Galdetuko dizuta kaso, eak ezurrik esate dudan jetlagaren kasu horretan, edo? Pasazait, esan dezagun pasazait dela, bai. Lehan zarenan izaten dago gorragoa, baina oraingoan ez dut ia denburik izan jetlag izateko, beraz, ez dago arazorik. Galdetuko nizuke ea, aste batzuk pasaituzu, han estatu batuetan, zerk harritu zaituen gehien han ilo duzun denbora honetan? Gehien harritu nahuena, orain erakutxiko dizuet pixka bat, eta horrekin hasi nahi nuen gainera handagoen giroa, estatu batuetan bizi duten giroa. Nik 2016ko hauteskundeak jarraitu nituen, orduan Trumpek lehen aldiz irabazi zituen hauteskundeak, nolabait ere orain ikusten ari garen guztia, zatiketa, kaleetara irten zen gatazka, ez? Hori nik esanen duke amaitu dela, eta estatu batuetan beste giro batean daudela orain, ez? Donald Trumpen boterea erabatekoa da, Donald Trump askoz ere indartsuago dago orain, eta hori jendeak nolabait ere normaltasunez hartzen du, alegia. 2016an Trumpismoa balin bazen, ezagit, mugimendu iraultzaile, ulertu ezagun iraultzaile bezala sistemaren kontrakoa, ez? Egun hori jazta horrela. Eta Trumpismoa gauza mainstream bat da. Mundu guztiak onartzen duen zerbait, erabat normalizatua dagoena. Eta agian hori da beldurgarriana, normalizazio hori. Izan ere, gero hitz eginen dugu, gertatzen ari denaz, atzerritarren duten beldurra orain estatu batuetan, 11 milioi atzerritar baitaude paperik gabe, eta atxilotu eta deportatzeko sarekadak hasi dira. Eta nolabait ere hori normalizatzeak, arrazakeria normalizatzea, zenbait keinu edo, Elon Muskek egindako esaterako, edo nazismoari egindako hainbat referentzia eta normalizatzeak horrek beldurra ematen du. Ikusia. Eta barruan jende asko oso kezkatua dago, estatu batuak erabat zatituak daude, hori horrela da. Uste dut, bide bat ireki duzula, urrengo galdera
bota behar nizun, eta nia hemen eseriko naiz. Nahi duzun Uste guztia, dut hortik antiraka behar duzula, dela ea zer aldatu ote den. Lehenengo aginte aldaketa han bertan bizi izan zenuen, orain ere bai, eta ea giroan edo beste zertan aldaketarik. 2017 Donald Trumpek kargua hartu zuenean, segurazki estatu batuetan inoiz izan den manifestaziorik handiena izan zen, emakumeen martxa. Izan zen Washingtonen milioi batetik gora herritar bildu zituen martxa bat. Nolabait ere, Donald Trumpi ongi etorria emateko edo bere politiken aurka hartarazteko, ez? Gaur, 2025 urtean, ez dago horrelako erresistentziarik. Ez dago kaleetan manifestaziorik, ez da, egon zen manifestazio bat kargu hartze egunaren bezperan, baina 50.000 pertsona inguru bildu zituen, ez doka zer ikusirik. Oposizioa estatu batuetan akitua dago, nekatua dago, eta hori biztan da. Trumpek behar duen guztia dauka, nahi duen agenda guztia aurrera eramateko. Horretaz horren hitz egin dugu. Ba, zure daitza, eta aurrera. Osongi. Eskerrik asko. Bai. Esaten nizuen, ni estatu batuetatik itzuli berri naizela, eta lehenik eta behin erakutsi nahi nizuen ze giro dagoen Washingtonen. Washington hiriburua, badakizue, aita fundatzaileek sortu zuten hiriburu faraoniko hori, da estatu batuetako boterearen ikurra. Boterea eta demokraziaren ikurra ere. Kontutan hartu behar baita, estatu batuak egun oraindik ere demokrazia bat direla, erreferentziazko demokrazia bat mendebaldean, demokrazia liberala, baina bertan gertatzen ari diren gauzak beste herrialde batean gertatuko balira, edo orain ikusiko bagenitu, segurazki esanen genuke edo gertatzen ari dena, ez dela demokrazia batean gerta beharko litzateken zerbait, ezta? Estatu batuetan Donald Trump hartze egunean hau zen kalean ikusten genuen giroa. Armadak hartu zuen Washingtongo hau Guardia Nazionala da, kale guztiak erabat moztuta zituzten, horrelako checkpointekin, egia esan, nahiko irudi topikoa da, Washington baterako eta horrelako gertakizun baterako. Besteak beste uste zutelako, lehen aipatzen genuen, erresistentzia hori edo gongo zela, edo jendeak aleterako zela, jendeak aurre egingo ziola egun horretan Trumpen botereari, ez da horrela izan. Baina, edo zein modutan, honek agertarazten duena da zenbaterainoko kezka zegoen. Estatu batuetan azken urteotan ez diren gauza gertatu dira. Kapitolioaren kontrako oldarraldia besteak beste, izan da, ez dakit, horako momentu katartiko bat estatu batuetan, estatu batuetako demokrazia ordezkatzen duen Kapitolio horren aurkako eraso hori, eta oso presente dute estatu batuarrek eta gobernuak. Oraingoan, esan dezagun, transizio baketsua izan dela, horituzu baita Trump zaleen eta horrelako txano gorri horiek erabate normalizatuak daude, eramaten ditu, Washingtonen etzen lehenago inoiz ikusten horrelakorik, eta egun horietan batez ere zale asko eta Trumpen jarraitzaile asko dagoeneko erabat normalizatua dago. Eta esaten nizuena, estatu batuetan den giro hori ez da normala, ez da transizio demokratiko batean gertatu beharko litzateken egoera. Joe Bidenek nahi izan du ordezkatu normaltasun hori, esanez, Trumpek bere garaian egin ez zion eginez, nolabait ere botere transizio normal bat dela, hauteskundeak irabazi ditu, horretan zago inolako zalantzarik, horren hitz eginen dugu Trumpek nola irabazi dituen hauteskunde hauek gainera, ez dauka zer ikusirik 2016ko hauteskundeekin, dagoeneko, lehen genion bezala, Trump delako, Trumpismoa eta MAGA mugimendua, Make Great Again mugimendu hori delako alderdi errepublikanoa. Hau da, hau normalizatu dago estatu batuetan, besteak beste, ez dagoelako alternatibarik. Estatu batuarrek 2016an Trumpi eman zioten garaipena, baina Trumpek ez zuen boto kopuruan irabazi
Hillary Clintonek irabazi zituen hauteskundeak boto kopurua dagokiona, baina bertako hauteskunde sistemak nolabait ere estatuei botere handia ematen dienez, hauteskunde sistema horren bitartez, boterea Trumpek irabazi zuen. Jakin izan zuelako oso leku zehatzetan kanpaina egiten, ez? Oso boto zehatzak behar zituelako, langile zurienak, edo haserre zeuden langile zurienak. 2024an hori erabat aldatu da. Trumpek irabazi du beltzen botoarekin, latinoen botoarekin, emakumeen botoarekin, gazteen botoarekin, eta hori horrek dena aldatzen du, alegia. Trumpa mainstream normalizatu egin da. Nola gertatu da hau? Bueno, Trumpek erabat kolonizatu du alderdi errepublikanoa. Estatu Batuetan, hauteskundeak edo bertako demokrazia ez da Europakoa bezala. Alderdiak dauzkagu, alderdien arteko itunen bitartez erabakitzen da nork agintzen duen, Estatu Batuetan ez. Estatu Batuetan daude bi alderdi errepublikanoa eta alderdi demokrata. Nik ez nuke esanen alderdi politikoak berez dira boterera iristeko bi plataforma. Eta ez dago alderdi barik, alegia. Joe Bidenen politikekin ez balin bazaude ados, inflazio krisiak kolpatu zaitu, ezin balin baituzu zure gastuei aurre egin, ezin balin baduzu errenta ordaindu, eta hori gertatzen ari da Estatu Batuetan, inflazioa ikaragarria izan da, soldatak ez dira igo, eta prezioak ikaragarri igo dira, zure alternatiba Trump da, ez dago beste, edo Trump. Orduan, jendeak Joe Bidenen aurka duen, eta demokraten gobernuan aurka zuen jarrera hori, nolabait ere agertarazteko modu bakarra da, Trumpi bozkatu, ez? Eta nik elkarrezketa asko egin ditut, ez dakit latinoi adibidez, edo garrei, egin dizkiet esanez, eta erantzuten diate, esanez, Trump, ez du Trump ez zaiela gustatzen bere jarrera, bere hitz egiteko modua, baina Trumpek aterako dituela zulotik, ez? Edo nolabait ere gestioa eta ekonomiaren gestioa ongi egiten duelako. Hori daukan irudia, eta hori da berak saltzen duena, ez? Claro, horrekin batera, 2016an gertatu zen zerbait, Trumpek gaur ere kapitalizatu nahi du. Eta da, 2016an lehen presidente beltzaren aroaren ostean, oda Obamaren aroaren kontrako erreakzio bat izan zen Trump. Egun, alderdi republikanoa, bere menpe daukan momentu egin duena da, bere orduko agenda hori eta orduan hauteskundeak irabazten lagundu zion sektore zehatz bat, hau da, langilez eta haien inguruan dauden talde supremazistak, inmigrazioaren aurkakoak, horiek guztiak bildu ditu bere inguruan. Eta orduan, horrekin, prozesu horretan gertatu dena da, gaur egun munduko potentzia nagusia, potentzia ekonomiko milita nagusian, daudela eskuin muturreko eta supremazisten ordezkari asko. Eta hori biztan da, hau bideo hau berez da, erakusi nahi nizuen, nitza den Trumpen jarraitzailea, hauek banak dira, beste batzuek esan bezala ez dago mugarik dagoeneko Trumpek nolabait ere lortu du Estatu Batuetako gizartea beregan. Trumpek kargu hartu zuen egunean, denetariko irudiak ikusi genituen, bere jarraitzaileak hemen Capital One izeneko saskibaloi estadio horretan, eta irudi bat geratu zaigu historiarako, ez? Eta irudi hau da Elon Musk. Nik ez dakit, eta ez dizuet, aitortzen dizuet, ez daukadala idearik ere, nahita egin zuen keinu hori, askok diote baietz, batzuek diote, oso, ez dakit, hizkuntza arraro erabiltzen duela, eta eskuak erabiltzen dituela, edozein modutan, nahita ez, argi dagoena, hau Estatu Batuetan, ja, normalizatua dagoela. Benjamin Netanyahu berak, hau, barkatu daitekela. Ez dakiela, nahita dugu ez egin duen, baina hau ez dela salagarria. Eta hau egia esan, Estatu Batuetan, erabat normalizatua dago. Hau da, Elon Muskek berak esan du,
entzungo zenuten, segurazki Alemaniako eskuin-muturreko ordezkariarekin egin zuen elkarrezketa batean, esaten du Hitler ez zela hain besterako izan, edo Hitler, neurri batean edo sozialista zela, eta horrelako gauzak. Honekin esan dizuetana da, Estatu Batuetan normalizatuen egoera hori, kezkagarria dela, oso kezkagarria dela. Eta Estatu Batuetan jende askok beldurra handia dauka. Trumpen irudia hau da, bere bulego obalean egin zuen lehenbiziko orduan sinatu zituen aginduak, dekretuak. Eta horretaz hitz eginen du orain aurrentzean pixkat nahi baduzue. Ondakit jardunaldi dela natura, bidaiak eta antropologia. Hau agian antropologiako atalean sartuko litzateke ez? Bidaiak ere bai, nahi duzu hitz egin dezakegu Estatu Batu ez, luze eta zabal. Baina erabakiak hartzen eta horrek argi uzten digu zein den bere gobernuaren norabidea. Egia, Trumpek badaki, gobernuan erabateko babesa daukala. Baita legislatibo, kongresuan bi ganberak errepublikanoen gehiengoa daukate, horrezoka inolako oposiziorik. Estatu Batuen agian dagoen erakunde nagusia, eta importanteena da, auzitegi gorenean berak izendatutako epaileak konservadorea du, horre ere ez dauka inolako oztoporik, eta gero inguruan dauzka teknologikak. Elon Musk, Mark Zuckerberg eta Jeff Bezos. Hori dira, ez dakit, trinitatea, teknologikoena, eta ez da, hori ez da broma, besteak beste, iritzi publikoan eragina erabatekoa delako, sare sozialen bitartez, eta hori Trumpek badaki. Beraz, ez dauka oztoporik Trumpek orain bere politika hauek, dekretu hauek aurrera emateko. Hemen denetarik dago. Erabaki batzuk dira, ez dakit. Mexikoko golkoari Amerikako golkoa deituko diogu, edo, ez dakit, McKinley mendia, horre Alaskan dagoen, orain Denali deitzen zen mendi hori, izen indigena hori zuen mendiari aurrerantzean McKinley deituko diogu berri presidentearen izena jarriko diogu. Baina badaude beste erabaki batzuk, esan bezala oso kezkagarria direnak, beste dagoeneko aplikatzen ari den immigrazioa. Eta agian hortik azgintezke, immigrazio politika Trumpen eskutik beti izan da botoak erakartzeko modu oso erraza, beldurra. Estatu Batuarrak oso beldurtiak dira. Da gizarte oso beldurtia. Nik hori hasieratik ikusi dut. Beldurrak mugiarazten ditu zentzu guztietan, ez dakit, eta immigrazioari beldurra edo nolabait, horrek Trumpi ekarri dizkio onura handiak, hauteskundeetan eta hauteslekuetan. Eta Trumpek badaki babesa nolabait ere blindatzen duela, ez? Baina baita ere esanen Trumpek bere lehen agintaldian deportatu zituela 200.000 inguru etorkin. Joe Bidenek deportatu zituen ia 300.000, Trumpek baino gehiago. Baina Barack Obamak deportatu zituen 2 milioi baino gehiago. Honekin esan dizuet, immigrazioaren politika Estatu Batuetan, Obamaren garaian ere oso gogorra izan dela, paperik gabekoentzat. Hau ez da gauza berri bat. Bill Clinton izan zen itxi zuen presidentea. Eta Bill Clinton militarizatu zuen Estatu Batuak eta Mexikoren arteko muga, berak ezarri zituen vigilantzia guztiak, orain da inbeste hitz egiten den arresi hori Bill Clinton ekasi zuen. Estatu Batuak izan dute oso immigrazio politika gogorra. Baina era berean, urteak joan ala eta immigrazio guztiarekin, egia da, paperik gabeko jende asko dagoela Estatu Batuetan, 11 milioi. Eta hain zuzen ere, Trumpek deportatu nahi dituenak. Berak esaten du, 11 milioi horiek kanporatu egin behar direla. Baita, besteak beste, Estatu Batuetan iritsitako etorkinen seme alabak ere, ez? Naiz eta askok herritartasuna daukaten, ez? Tom Homan da Trumpek izendatu duen immigrazio
burua edo zarra deitzen dioten hori Tom Homan. Eta honek esaten duena da, bertan jaioak izan da ere, familia hoiekin batera kanporatu beharko lituzketela etorkin horiek, eta orain badakizue, Trumpek ere Guantanamoko basea erabili nahi duela deportazio horietarako. Beraz, horrek beldurra egiten du. Bai, Estatu Batuetako gizarteak immigrazioari dio beldurra nolabait ere erabili duelako Trumpek, baina baita ere, begi puntuan dauden horien artean, ez? Sarekadak dagoeneko hasi dira Chicago, New York, bezalako hirietan, santuegi diren hiri horietan. Eta segurazki gaur-gaurkoz orain Estatu Batuetan gertatzen ari den gogorrena hori da, immigrazioaren aurkakoa. Baina Donald Trumpek sinatu dituen dekretu horien artean badira gizarteari eragiten dioten beste hainbat gai, ez? Eta baita hori ikusten da bere inguruan duen jendea. Gaur bertan izendatuko du senatuak Bobby Kennedy, Robert Kennedyren semea, osasun idazkari, ez? Bobby Kennedy, bakizue, egin dituen adierazpenak, kontra, eta horrek polemika handia sortu du, baina nortzuk dira Trumpen inguruan dauden gobernukideak. Kennedy, Pete Hegseth, ez dakit ezagutzen duzuen, Fox Newseko kazetari bat, gaur egun armadaren buruan, defentsa departamentua kudeatuko duena. Askotan da, esperientziarik gabeko jendea, baina oso finez, Trumpen inguruan dagoena, eta oso muturrekoa gainera. Eta horrek, eramaten gaitu, nolaitere Trumpek Estatu Batuetako gizartearekin eta gobernuarekin. Gobernua bera, nolabait ere, gobernuari berari Trumpek botereak kendu nahi dio. Berak esan du, hezkuntza departamentua ezabatuko duela, federala, eta hezkuntza utziko duela estatuen esku. Horrekin guztiarekin, nik aurreratuko nuke Estatu Batuetara datorrela olatu ultrakontserbadore bat. Eta eskubide zibilak arriskuan daudela. Neurri handi batean, bai hezkuntzari dagokionean, baina baita ere gutxiengo askori eragingo dioten erabaki askotan, emakumeei, aborto legearekin, edo LGTBI komunitatearentzat kezkatuak daude, besteak beste Trumpek ezabatu nahi dituelako, demokratek indartu dituzten hainbat programa, besteak beste armadan, eta beste hainbat lekutan, eta horrek kezka pizten du. Eta olatu ultrakontserbadore hori orintxe bertan geldi ezin. Behintzat datozen 2 urteotan. Izan ere, 2 urtetan Estatu Batuetan hauteskunde legislatiboak egingo dira, eta hor agian kongresuan aldaketak egon litezke. Eta hortik aurrera, lehen esan dizuet hasieran, Trumpek oso irudi ona du ekonomiari dagokionean, jende askok, esaten dizu bat, zait gustatzen Trump, baina ekonomiari on egingo dio, oso kudeatzaile ona delako. Zein da bere politika ekonomikoa? Trumpen politika ekonomikoa da protekzionismoa, ez? Eta berak iragarri duena da, berriz ere, itzuliko dela politika guztiak bertan bera utziko dituela, energia garbia dagoenean, edo beste hainbat gaien inguruan, ez? Eta berak sinatu duen dekretu importanteena, segurazki etorkizunari begira, Estatu Batuetan da emergentzia energetikoa deitu duela, ez? Eta bere formula azkenean da itzuli petroleora, ez? Drill, baby, drill, esan zuen berak, ez? Zulatu dezagun berriz ere, eta atera dezagun petrolioa, eta izan gaitezen autonomo, ez? Berriz ere, automozio industria ere bultzatu nahi du. Eta hor, Trumpen agenda protekzionista horretan sartzen da baita ere bere atzerri politika. Groenlandia, esaten dugu Groenlandia, Panama. Badirudi batzutan, hasieran txantxa bezala hartzen genuen. Groenlandia erosi nahi dio Danimarkari edo Panamako kanala
bereganatu nahi du, baina horrek badu zentzua trumpismoaren ikuspegitik, ez? Azkenean, Trumpek defenditzen duena delako, hain zuzen ere, Estatu Batuen interesak, eta America First lelo hori, ez? Eta bere atzerri politika, Trumpek atzerri politika ulertzen du, nola esaten da, suma zero ezala, ez? Alegia, osea, berak bere kontrakoak galtzen duena bere garaipena da, ez? Eta horrela ulertzen du Trumpek, hau da, ikuspegi enpresarial batetik, ez? Horregatik Europarekin konfrontazioa nahi du, ez? Berak badaki Estatu Batuentzat Europa oso merkatu importantea dela, baina muga zergak jartzeko mehatxua egin du, eta bere inguruko guztiekin gauza bera egiten ari da, ez? Askok diote, eta Trumpek berak esan du, ez? Trumpekin gatazkak amaituko ditu. Estatu Batuetako armada ez duela sartuko gatazka berrietan eta gerra berrietan, eta nola bere helburua dela, ez dakit, bakea dela, ez? Nik hori ez dut sinisten, batetik egia da, Ukrainako gerran segurazki Trump interesatzen zaiola, ez? Bakea gotea, besteak beste, gastu handia delako Estatu Batuentzat Ukrainara bidaltzen duen laguntza. Baina era berean, Marco Rubio, bere estatu idazkariak iragarri du, sendotu egingo duela. Sendotu eta munduan zehar eskaten base militarrak indartuko dituztela. Peace through strength, deitzen dio berak. Bakea indarraren bidez lortu, ez? Baina armada erabili behar izan gabe. Orduan, nazioarteari dagokionean, edo kanpo politikari dagokionean, hor badago kontraesan handi bat, ez? Estatu Batuetako gobernuaren partetik, eta Trumpen partetik, batetik egia delako, berak lagerra berriak nahi, ez? Edo, baina alde batetik, bere interesak, Estatu Batuen interesak defenditzea delako bere nahi bakarra, ez? Baina, ikusiko dugu, zertan gelditzen. Ekialde hurbilari dagokionean, inarra banintz oso kezkatuta gongo nintzateke. Argi dago hor Netanyahurekin erabateko agenda daukala Trumpek, hau da, Netanyahu baino urrunago doala, ez? Okupazioari dagokionean, Gazarekin etorkizunean zer egin, aurrekoan iradoki zuen, ez? Gazako populazio ia guztia deportatu daitekela. Beraz, hor, eta naiz eta trumpismotik saltzen den, ez? Irudi hori, guk lortu dut, ni hor ere iruditzen zaite kezkagarria dela, eta ikusi beharko dela, denbora eman beharko zaiola ikusteko zer egiten duen. Baina argi dago, okupazioa, nolabait ere, eta batzuek esaten dute, 2025 izanen dela Zisjordanearen anexioaren urtea, ez? Israelentzat. Argi dago, Trumpen helburua dela Israelen papera sendoa ekialde hurbilean eta Irani aurre egitea. Gero ikusi beharko dena da, zen neurri hartzen dituen hemendik aurrera, ez? Hori da, ez dakit, aurrerantzean ikusiko duguna eta datozen hilabete eta urte hauetan Estatu Batuetako dena. Antropologiara itzuliz, Estatu Batuetako gizartean esan bezala, erabateko zatiketa dago. Eta zatiketa hori historikoa da. Estatu Batuetan, eta hemen gai ez pixkat aldatuko dut, Estatu Batuetari begira, baino iraganari begiratu behar zaiolako ulertzeko zer gertatzen den. Estatu Batuetan historikoki erreakzio iraultza borroka bat egon da, ez? 1776an fundatzaileek sortu zutenean demokrazia orain arte demokrazia sistema hori, hor, bekatu original bat egin zuten, ez? Eta izan zen sistema demokratiko hori oinarritu zutela esklabotzan, esku lan esklaboan, ez? Eta horrek ondorioak izan ditu gaur arte. Orduan, erabat zapaldua egon zen populazio hori, Amerikatik Estatu Batuetara, Amerikara esklabuetan eraman zituzten haiek guztiak,
zapalduak ondirelako, eta oraindik jarraitzen dutelako, eta arrazakeria sistemiko horrek jarraitzen duelako. Baina baita ere, hori izan delako, Estatu Batuen politika definitu duena. Arrazakeria hori eta gatazka, oraindik biziri dagoen gatazka hori. Esate baterako, Estatu Batuetan gerra zibil bat izan zen, esklabotzaren inguruan, eta esklabotzaren kontrakoek irabazi zuten, baina berehala etorri zen erreakzioa. Eta erreakzioa izan zen, lege segregazionistak jarri zituztela hegoaldeko estatuetan, eta horrek guztiak atzerapauso erraldoi bat suposatu zuen Estatu Batuetan. 100 urte itxaron behar izan zituzten, 1974 arte, eskubide zibilen aldeko borrokak lortu zuen arte, boto eskubidea eta segregazioarekin amaitzea. Eta bere reakzioa izan zen Nixonen politikak eta berriz ere politika segregazionistak kasu hortan legez kanpokoak, baina praktikan gertatzen zirenak hegoaldean. Gero, beste aurrerapauso bat etorri zen Barack Obama. Barack Obamaren presidentzia gogoratzen dut, 2008an Chicagoan jarraitu nuela Obamaren kargu hartzea, eta hori, momentu hori askotan kazetariok esaten dugu, momentu historikoak dela edo historiko adjektiboa jartzen diogu, hori benetan historikoa izan zen, Barack Obama boterera iristea. Baina Barack Obamak ez zuen ezer aldatu, edo ez zuen lortu gauzak aldatzea, ez? Eta ondoren etorri zen erreakzioa, berriz ere. Gerra zibilaren ostean, eskubide zibilen borrokaren ostean gertatu zen bezala. Eta erreakzio hori izan zen, hain zuzen ere, Donald Trump. Eta hori ulertu beharra dago, gaur egun Estatu Batuetan gertatzen dena ulertzeko. Hau gatazka baten parte bat delako. Hau ez da, Donald Trump ez dakit bapatean sortu den zerbait, eta bere interesei bakarrik erantzuten diena, baizik eta Estatu Batuetako gizartearen zati handi bat mobilizatu da, eta lortu du gehiengoa izatea. Eta gehiengo hori 2025 urtean konsolidatu da. Esan ezagun, puntu horretan gaudela orain. Ez dakit, noiz etorriko den berriz ere horren kontrako erresistentzia edo erreakzioa, momentura batean etorriko da, historiako beste momentu batzuetan izan den bezala, baina une honetan ez dago, erabat isilerazia. Alderdi demokratak ere ez daukalako alternatibarik, ez? Kamala Harris erre da, Joe Bidenek ere ez zuen ordezkatzen, esan dezagun, ez dakit, erresistentzia hori, baina hor inguruan bazegoen alderdi demokrataren barruan zio handi bat, ezkerreko sektoreekin eta bar, hori erabat disolbatu da. Eta Estatu Batuetan ez dago horrelako liderrik, eta ez da denbora beharko da berriz ere norbait sortzeko, artean mugiarazteko berriz ere kontra. Beraz, ni hortan oso ezkor naiz Trump aro honetan edo Trump 2.0 honetan zer datorkigun imaginatzerakoan. Erabateko boterea du oraintxe bertan, eta ez dirudi erresistentzia hori gauzatuko denik. Beraz, ez dakit, hori da panorama, hori da Estatu Batuetan dagoen panorama. Guri horrek gainera zuzen-zuzenen eragiten digu. Nik beti izaten dute Euskal Herria ere badela Estatu Batuen orbitan dagoen herrialde bat. Gure erreferente kulturalak, politikoak, ekonomikoak, neurri handi batean Estatu Batu. Joseba Sarrion handiak berak esaten zuen Europa Estatu Batuarra da. Eta hala da, behintzat orain. Baina egia da, une oso interesgarrian dagoela baita ere Europa, Estatu Batuei begira. Ze horrelako egoera batean, bi gauzari dira gertatzen. Batetik, Trumpismoak, Donald Trumpek eta Elon Muskek eta bere inguruko guztiek nolabait ere nahi dute Europan eragin zuzena izan, Europako eskuin muturreko alderdiak bultzatuz, orain Alemaniako hauteskundeak datoz, eta Alemaniako hauteskundeak bere biziko bentzat izango dira, ez?
eta ikusten ari gara zeari den gertatzen ere Alemanian, AfD, eskuin-muturreko alderdiarekin, indarra handiz dator. Estatu Batuek nolabait ere, trumpismoa nahi du MAGA mugimendu hori Europara ekarri, orain MAGA, Make America Great Again, eskuin-muturrak Europan mega deitzen du, ez? Europe Great Again. Eta hor daude sartuta Patriot alderdi Europarra, bertan daude Vox, Le Penen alderdia. Beraz, ari dira, eta Elon Musk ere nolabait ere da, zuzenean eragiten Alemaniako hauteskundeetan. Baina gero era berean, han gertatzen denak eta Trumpen politikak eragiten dio zuzenean Europari, lehen nionagatik ez, gu azkenean gareko Estatu Batuen aliatu eta Trumpek aliatuekin ere konfrontazioa bilatzen duelako. Eta irudipena daukat, Europarentzat neurri handi batean hori ere aukera bat izan daitekela. Estatu Batuen gainbehera hori gertatzen baldin bada, Europak agian hor aukerak ere bila litzak, Trumpen politiken aurrean, ikusi beharko da zer gertatzen den, izan ere, Europan ere trumpismoaren eragina politikan geroz eta handiagoa delako, ez? Ez bakarrik eskuin-muturreko alderdietan, baita von der Leyenen komisioan edo bestelako alderdiek onartzen dituztelako eta aplikatzen dituztelako besteak beste Trumpek proposatzen dituen immigrazio politikak Europan ere, ez? Beraz, eragin hori guk uste duguna baina handiagoa da hemen ere. Baina, ez dakit. Nahi gustatuko litzakena da baita ere galderari erantzutea eta jendeak ez dakit balin baduzka galderak edo horretaz ere hitz egin dezakegu eta nahi duzuenaz. Kazetariontzat oso nekagarria da Trumpen inguruen informatzea. Ni gogoratzen dut Trumpen lehenbiziko agintaldian, ni Estatu Batuetan korrespontsal nintzen, eta egunero zegoen titular handi bat, kosta zitzaigun ikastea, titular horiek askotan gezurra zirela. Eta Trump dela, eta hala da, komunikazioaren maisu bat. Trump askotan gutxietxe egiten dugu, eta iruditzen zaigu dela, tontakeriak esate dituen tipo bat, baina ez, Trumpek oso ongi dakiz zer esaten duen, eta oso ongi du, orain aipatu dugun hau guztia, ez, bere alde baliatzen, eta alderdi errepublika eraldatzen, eta herrialdea eraldatzen, ez. Pentsa ezina da, gaur egun Estatu Batuetan gertatu dena, duela 40 urte edo Reaganen garaian, pentsa ezina zen. Erabat normalizatua egotea, historian zehar gertatu izan den guzti hori, supremazismoarekin, eta bar. Baina hala da, eta Trumpek oso ongi saltzen du hori guztia, eta oso ongi daki hori kudeatzen, eta kostatzen zaigun, kazetari hori, ulertzea, Trumpek desinformazioa ere bere alde erabiltzen duela, Eta, CNN bezalako kateek izugarrizko audientziak izan zituzten bere lehenbiziko agintaldian, egunero ateratzen zutelako, baina horren ondorio ere bada Trumpek lortu duen garaipena, ez? Edabideetan etengabe eman zaiolako ahotsa, ez? Orduan, hori ere bada erronka bat komunikazioarentzat eta kazetarioentzat. Orain ere, egunero dauzkago albisteak, egunero ari dira erabakiak hartzen, eta jakitea zer den benetan egia, eta bilakatuko den benetako politika bat, eta zer den besterik gabe, bere propaganda. Inorren imatzen da? Bai. Nekazaritza arlo guzti hori horien esku dago. Bai. Eskulana haien gandidator.
nola aurre egiten dio politika horrek egoerari? Bai, Estatu Batuetan 11 milioi esan dugu direla paperik gabe daudenak, eskulanaren 6% dira. Estatu Batuetatik desagertuko balira orain 11 milioi langile horiek, ze gehiena langilea dira, nahiz eta Trumpek esaten duen gaizkileak direla, ez gehienak langileak, eta horiek desagertuko balira Estatu Batuetan krisi ekonomiko ikaragarria egongo litzateke, ez? Eta hori hala da. Hori gertatzen da hemen baita ere, eskulan migratzaileekin eta bar. Eta bai da, nekazaritzan bai, baina baita ere zerbitzu guztietan, Estatu Batuetan gaur egun ostalaritzako lanpostuak eta beste hainbat sektoretan etorkinek egiten dituzte. Estatu Batuak azkenean, eta berei asko gustatzen zaie esatea, etorkinek egindako herrialdea dela esatea, ez? Eta egia da, Estatu Batuetan, New York-lako hiri batean, aurkitu jendea munduko edozein bazterretakoa. Baita ere egia da, eta nik nabardura bati hartzen diot horri, eta da, Estatu Batuak dira, etorkinek eraikitako herrialde bat, baina baita ere, indarrez ekarritako esklauek eraikitako herrialde bat, bertan bizi zirenen hilobian gainean, ez? Eta hori hala da. Baina bai, immigrazioak ekonomian duen pisua erabatekoa da, eta hori nik uste dut neurri handi batean ere badakitela gobernutik. Baina, bueno, ez dakit nik uste dut ezinezkoa dela pentsatzea 11 milioi herritar ezinezkoa da pentsatzea. Atxaldeon, eskerrik asko Mikel, hitzaldiagatik. Nik bi galdera neuzken zutzako, batetik aipatu duzu, ez dezula ikusi gaur egungo egoera honetan erresistentzia handirik edo Trumpen mugimenduan aurkakoa edo. Ez da, nola ikusten duzun zure hitzaldian izenburuakin bat etorkizuna, Estatu Batuen etorkizuna, hemendik 4 urteta, ez ez uste aldaketa ikengo danik, uste duzu alderdi geroz eta indarra hundigo Trumpen eragina agordun da hundigoa izango ez bakarrikan, hemen bai, eta gero bigarrengo galdera pixkat pikaroa edo, zu Estatu Batuarra izango azken hauteskunde hauetan nori emango zenioke botua. Esan nahi, zuk ezagutu dituzulako bertako realitate asko, akaso erraza Trumpi ez, baina gero bertan herritarrei entzun da, igual bai ez. Bai, azken galdera hori Estatu Batuarra izan da, zubadakizu, botoa eman analizateko lehenik eta behin erregistratu egon behar duzu. Eta erregistratu behar zarela, demokrata edo errepublikano bezala, edo independiente bezala. Oso gutxik egiten dute hori, baina, bueno. Eta hortik, jakiten da, gero hor primarietan, hautagaiak hortik erabakitzen dituzela, eta barrez. Beraz, herritarrek badute hortan botere handia daukate, erabakitzerakoan nor izanen den gero hautagai edo presidente gai, ez? Baina, lehen esan duan bezala, bi alternatiba egonda. Nik nire kasuan ez dakit botoa emangoken ere, ez? Erabat, harrapatu ez zaudelako, Estatu Batuarrak, ez? Edo, da, trumpismoa edo ezerrez. Kamala Harrisek ordezkatzen zuen Bidenen gobernua. Demokratek gauza onak egin dituzte Estatu Batuetan, azken 4 urteotan, Biden gobernu horrek. Besteak beste, bideratu du Estatu Batuetako ekonomiaren parte handi bat eta energiarena, aldaketa klimatikoaren aurkako neurriak hartzera. Eta hor, transformazio bat azten ari zen, ez? Orain atzera bota duena bide batez Trumpek, ez bere dekretuan. Baina zaila da ulertzean gertatzen dena, eta ere jende askok ez zuelako ikusten Kamala Harrisengan aldaketa bat. Eta zer esanik ez, Michigan estatuan esaterako, bertan populazio arabiarra handia da, gazteen artean ere
Kamala Harrisek ez du boto handirik jaso, gazte nolabait ere progresisten artean eta Palestinak guk uste duguna baino pixu handiagoa izan duela. Palestinako eta Gazako sarraskiaren kontuak, ez? Eta ikusi dutelako hor ez dagoela aldaketarik eta ez dagoela politikan Donald Trump eta Joe Bidenen artean ez dagoela aldaketa handirik, ez? Estatu Batuek Israeli ematen dioten baldintzariko babesean, ez? Hor faktore asko daude, baino zaila da bai, zaila izan den litzateke kasu hortan erabaki hartzea. Gero ez da gitze beste galdera zen? Etorkizuna. Bai, etorkizuna Trumpena, gobernuarena edo zer gertatuko den 2008an, ez? Askok diote Trumpek ez duela bere agintaldia amaituko. Hilko dela. Hori nik jende askori entzuten diot. Hau presidente bezala hilko da. Ez, baina agian hori, estenatoki hori are okerragoa izan den litzateke. J.D. Vance da bere presidente ordea. Ez dakit ezagutzen duzuen J.D. Vance nor den. J.D. Vance da idazle bat nik miresten nuena. Eta gainera, J.D. Vance historia irakurri duzuen Hillbilly Elegy izeneko liburu bat, gero pelikula bat uste dut egin zela horrekin, kontatzen du langile klase zuria Estatu Batuetan bizitza, zurien pobrezia, eta oso interesgarria da liburu hori, eta J.D. Vance liburu hori. Vance izan da Trumpen kontrakoa beti errepublikano aldetik, baina Trumpen kontrakoa. Bere gobernu, ez? Eta J.D. Vance izanen da itxura guztien arabera urrengo hautagai eta agian urrengo presidente. Gauzako jarraitzen balin badute, alderdi errepublikanoak berriz ere garaipena lortuko du, Estatu Batuetan. Baina nik uste dut ikusi behar dela, eta batez ere lehen 2028. Orduan egingo direlako midterm hauteskunde legislatiboak, eta ikusi beharko da, 2 urte hauetan zer egiten duen, edo noraino ematen dituen aurrera berak iragarri dituen politikak, eta horrek zer eragin duen gero gizartean. Eta baita ere alderdi demokrataren aldetik denbora ematen dio horrek nolabait ere lidergo berri bat sortzeko eta diskurtso berri bat sortzeko. Ze alderdi demokrata oraintxe bertan txikitua dago, ez? Eta koalizio hori bai eman zuen koalizioa erabat disolbatua dago. Beraz ez dakit. Etorkizuna momentuz, hori, nahiko direla eta baino ikusi beharko da 2026 hauteskundean zer gertatzen den eta Trumpen politikekin zer gertatzen den baita ere, ez dakit. Baina oraintxe bertan Trumpen boterea erabatekoa da eta gizartearen babesa du, zalantzarik gabe, gizartearen gehiengoaren babesa. Eta badirudi momentuz behintzat ala jarraituko duela. Bai, Mikel eskerrik asko, hain hemen. Vale. Hain egoera komplejoari olako laburpen emateagatik. Duela 30 urte edo nik Kanadan tipo bat egin zunion esaldi bat asko gustatu zitzaidana. Zan, los estadounidenses están orgullosos de ser estadounidenses y nosotros de no serlo. Orain, nola ikusten duzu, ez? Kanada bizilaguna dute, 5.000 kilometroko muga bat besteren ondoan, populazioaz asko txikiagoa, Alaska ondoan jukonen beste 1.000 kilometroko muga, nola ikusten duzu gerrako bizilagunen egoera? Berriz ere, Trumpen politika eta politika komertziala eta atzerri politika da konfrontazioarena. Berak lortu nahi duena lortzeko mehatxuak egiten ditu, ez? Bai Mexikoren kasuan eta baita Kanadaren kasuan ere. Kanadaren kasuan, berak ja mugaraino eraman du bere txiste, ez? 51. estatua dela Kanada eta anexionatuko duela eta hori guztia, ez? Hori txiste bat da, ez? Baino egia da Kanadaren aurrean eta orain Trudeau kargoa utziko duela eta hor aldaketa datorrela ikusita, Trumpek baliatu nahi duela hori, nolabait ere, politika komertzialak Kanadarekin monurak ateratzeko, ez? Eta besteak beste hor mugargen mehatxua ere egin du, ez, Kanadari. Nik uste dut
hori guztia, politika hori guztiak ez Kanadarekiko, Mexikorekiko, Europar batasunarekiko. Direla, ere, Trumpek erabiltzen dituen artefakto batzuk, ez? Baino gizartean horrek ez daukala eragin handirik, ez? Estatu Batuarrek, ez dakit, ikusten dutena da, Trumpek defenditu dituela haien interesak eta haien ekonomiaren interesak, eta hori da benetan interesatzen zaiena, ez? Gero, ez dakit, beste guztia propaganda da, ez? Ez dakit. Eta Kanadan nola bizi duten hori, egia esan, nik uste dute baita ere txantxa bezala hartuko dutela, ez? Ez dakit, baina, bueno, azkenan Trumpen politikak azkenan dira haien interesak defenditzeko, Estatu Batuen interesak, eta hor ez dut ikusten askoz urrunago joan nik, ez? Nik zorionak alde batetik, baina bi galderatxo. Bat, bidailari bezala, viajero bezala, ibiltari bezala, eta bestea eskubide ikuspegitik. Lehenengoa, ni joaten baldin naiz nunbaitera galdetzen dut ze hizkuntzatan hitz egiten duten, ze ohiturak dituzten herri horretan, nongoak diren, eta adibidez, Poloniar bati galditzen zaio nongoa dan, da beti esaten du Poloniakoa da, eta halako batean esaten du Europarra dela, halako batean. Portugaldar batek ere antzera gertatzen da, ez? Orduan, galdera, Ipar Amerikan zaudenean, Kentucky, Kalifornian, edo nungoa da? Ipar Amerika eta gero da Kentuckykoa eta Kaliforniakoa. Hau da, herri nortasuna nun dago? Estatu txiki horretan edo Ipar Amerika estatu handian. Eta bigarren galdera eskubide ikuspegitik. Aipatzen Guantanamo. Deno dakigu Guantanamo uharte bat dela, Kubakoa, baina momentu honetan Ipar Amerikaren mendean dagoena. Eta 2001 urtean, Dorre Bizkiak edo Torres Gemelas ari, lertu zirenean hegazkinekin, han egon ziren atentaua egin zuten, kako artean jarriko de, terroristak edo tal, ez? Eman zituzten Guantanamora. Epaiketarik ez diete egin, juiziorik eta ez diote egin. Hau da, demokraziaren izenean, juiziarik ez da egon. Eta hori gertatu da, presidente errepublikarrekin eta demokratekin. Jo, pixka bat hola, arraro egiten zaizu hori, ez da? Giza eskubideak nola zaintzen dira, babesten dira, Ipar Amerikan. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Guantanamoren kasuan, ni Guantanamon egon nintzen erreportaje batzuk egiten. Hain zuzen ere, irailaren 11ko ustezko egileen inguruan, eta hor harira. Guantanamon 12 preso daude bakarrik. Ez dira presoak, berez dira atxilotuak edo beste estatus bat. Ezko esan duzun bezala, asko ez dituztelako inoiz epaitu, asko bidali dituzte gero ekialde hurbileko herrialdetara. Baina Guantanamo da azkenean, Estatu Batuen inperioaren atzeko gelatxoa. Nolabait ere, Estatu Batuek demokrazia ordezkatzen dute, edo gure iritsi zaigun, eta Europa iritsi zaigun Hollywooden propaganda guztia, eta hori dio, ez? Erreferente bat direla demokrazian, baina esan, Estatu Batuek begira zer egin zuten Iraken edo Afganistanen edo beste hainbat lekutan, ez? Giza eskubideez hitz egitekoan esanguratsua da, jakitea, Estatu Batuek ez dutela sinatu Hagako epaitegiaren protokoloak besteak beste, ez? Eta bere soldaduak ezin ditu epaitu, ez? Nazio Batuetako erakunde horiek. Beraz, hori zalantzan jarriko nuke.
Gero, estatu batuarrak zer sentitzen diren, Kentuckiko bat edo Idahoko bat, Euskal Amerikar bat, zer da estatu batuarra? Zalantzari gabe, estatu batuarra. Lehenik eta behin, esaten da estatu batuetan dagoen zatiketaren aurrean, hor badaude orain Trump zaleak, progresistak edo demokrata zaleak edo eskuinak deitzen dieten horiek edo afroamerikarrak, indigenak, denek esaten da badaudela bi gauza komunean dagoetena, ez? Bat da Dolly Parton eta bestea estatu batuetako bandera. Eta hori da. Nortasuna, identidadea estatu batuarrena da marrak eta izarrak, ez? Hortan ez dago inolako zalantzarik, estatu batuak dira beraien nortasuna, eta gero bai, gero esan nahi zute, ni Nebraskakoa naiz, baino ez dauka. Eta hori, batean oso bitxia da, eta lehen esan duzu ez, bidaiari bezala, ez? Bitxia da ikustea, ez, mugitzen zarenean estatu batuetan zehar. Nik estatu batuetan bi gauza ikusi izan ditut, ez, estatu guztietan, batetik daude jatetxeak, herri batean zaude eta berdin da Alaskan edo Idahon edo Alabaman egon, ez, dira, beti daukazu McDonald'sa, Denny'sa, gozaltzeko, Subway bokatak eta dena berdina dira, ez? Baina gero jendearekin hitz egiten duzunean, konturatzen zara, estatu batuak zein anitzak diren. Estatu batuak zein interesgarriak diren. Eta nire gogoratzen dut behin horrelako herri batean, ez? Bere McDonald's, Denny's eta Starbucksa zeukan herri batean gelditu nintzela, Indiana estatuan, Shipshewana izeneko herri bat zen. Gogoratzen dut, gaua pasa bar nuela hor bidai batean nengoen, jo behar nuen Chicago aldera eta New Yorketik ni joan kotxez. Eta hor gelditu nintzen, motel baten bila edo, ez? Eta bat batean ikusi nuen herri guztia, zegoela bilduta plaza batean. Eta ari zirela prestatzen hor batetik jazten ari zirela, horrelako mai batzuk eta bar, eta gero musika instrumentuak ateratzen ari zirela. Banjoak, kontrabasoak, gitarrak, eta hurbildu nintzen, eta haiekin hitz egiten hasi nintzen, konturatu nintzen, askok ez zutela ingeles, alemanez hitz egiten zutela haien artean, eta haien ospakizun hori zela gospel meza bat, baina bluegrass gospel meza bat, hau da, banjoak, gitarrak, eta metodistak ziren, ez metodistak, menonitak ziren. Menonitak dira amishak bezala, 18. mendean estatu batuetara edo Amerikara joan zirenak, eta kolonizatu zituztenak hainbat leku, Pensilvanian, Indianan eta estatu mendebaldeko edo Midwest deitzen den zonalde horretan, ez? Eta batean umeak ikusten dituzu, eta umeak ez zuten ingelesez egiten, ez? Eta herriotan konturatzen zara ze historia eta ze anistasuna dagoen herrialde horretan, ez? Nik orduz gero bluegrass musika maite dut ikaragarri, eta New Yorken hasi nintzen taberna batean, astelehen gauetan, bluegrass batekin jotzen, ez? Izan zen magikoa, eta gero musika zuten, gonbidatu ninduten, afaltzera, bereikin gelditu nintzen. Eta dira, hori ere, hala da. Gogoratzen dut herriko arduradunak ezakitatea zen, edo zer zen, baina hurbildu zitzaela eta galdetu zidan, eta zu nongoa zara, eta nik zen Euskal Herrikoa. Zein Euskal Herrian duen zegoen, ez? Nezen, Europako. Horrela galditu zen baita ere, eta zen, New Yorken bizi naiz. New Yorketik etorri zara onaino. Eta horren mundu zera, New Yorketik etorri da. Hori ere estatu batu da dira. Eta horrelako hainbat gauza kontan ditzake, ez? Ipar Dakotako lakotak, esaterako, ez? Sioux deitzen diren horiek, eta beraiek gorroto dute izen hori, Sioux, ez? Baina indigenen presentzia, iruditzen zaigu, ez? Pelikuletako pertsonaia batzu direla, baina indigenek hor jarraitzen dute, haien gatazkekin, haien arazoekin, eta haien gauza ikaragarriekin. Lakotak oso borrokalaria dira, haien hizkuntza ikasteko umek hizkuntza ikasten dute, horrelako momentu on batean dago, lakota hizkuntza ere, handitzen ari da, ikasten ari dira. Hori ere estatu batuak da, ez? Baina guztiak dira estatu batuarrak, denak. Agian hor aurkitu dezakezun, ez dakit, disidentzia bakarra edo, da Texas.
Ze Texaseko jende askok ez du estatu batuarra izan nahi. Baina bestela, Dolly Parton eta bandera. Hasieran komentatu duzu, Mikel, errepublikanok eta demokratak dira bi plataforma, ezta? Esan duzu baita ere, demokratak halako koalizio bat edo egon. Pentsatzen dut, errepublikanok artean ere egongo diela zea desberdinek, ez? Eta gutxi nola konposatuta da hori, baldao esperantza minimo bat, naiz da errepublikanok jarraitu, esperantza ikusten zaila da, ez da batzukin da bestekin, baina emateu republikanokin zailagoa daula. Hor, egon aleike barne indar borroka bat, o nola baite aldatu lezakena Trump erretzen jun, ez da? Eta hor, atera leikena. Ikusten alduzu ezer. Alderdi Errepublikano barruan ez. Gaur-gaurkoz, Trumpek lortu du, beste inork lortu ez zuena, agian Reaganek bere garaian. Eta da, alderdia bere menpe izatea. Bere maga mugimenduak erabat hartuta duka. Eta kanporatu dituzte alderdi errepublikano klasikoko ordezkari guztiak. Gogoratu Bush familia non dagoen. Dick Cheneyren alaba non dagoen, edo Dick Cheney bera, ez? Demokraten aldeko botoa eskatzen. Kanporatu egin ditu, erabat. Mitch McConnell, beste historiko bat, alderdi errepublikanokoa. Horiek dena kanpoan daude. Eta Trump lortu du alderdi errepublikanoa bilakatzea maga alderdia, bere alderdia, ez? Maga mugimendua. Eta hori, esan bezala, ez dago aurrekari ondirik, ez? Lehen esan duzun bezala, beti koalizioak izan dira, ez? Alderdi errepublikano barruan, egon da sektore neokon bat, hau da, munduan estatu batuen baloreak zabaldu direla eta defenditzen duen sektore hori, egon dira isolazionistak baita ere, eta isolazionisten botere handia izan da. Egon dira, adibidez, libertario Rand Paul, eta nolabait ere arlo sozialean oso liberalak direnak, baina arlo ekonomikoan oso neoliberalak, ez? Beti egon da alderdi errepublikanoan ideologiko hori, ez? Gaur, ez dago. Ez daudenak Trumpekin ados, ez daude alderdi errepublikanoan. Hori horrela da. Eta lortu zuen 2016ko konbentzioan, Cleveland bertan izan ura kubritzen, eta hor izan zen lehen aldia ikusi zena Trumpen boterea zenbaterainokoa zen. Delegatu gehienak, konbentzioa da alderdi errepublikanoen esan ezagun asamblea, ez? Eta errepublikano gehienak, ordezkari gehienak orduan jabean Trumpen aldekoak ziren, baina oraindik bazegoen oposizio eta bazegoen hor beste Bush familia oraindik hor zegoen, eta horiek gehienek txaketa aldatu dute, eta ja Trumpismoarekin daude, edo alderditik kanpo daude, eta demokratentzat eskatu dute botu azkundeetan. Republikanoak, eta gero alderdi demokratan, orain hori da galdera ikurra, ez? Galdera ikurra handi badago hor. Biden ez da, ez dakit nola esan, Biden ez da progresista ezkertiar bat, baina egia da bere politika askok kutsu hori izan dela. Unibertsitate tasak direla eta, edo hartu ditu bere garaian Bernie Sanders, hau da, bere burua sozialistatzat daukan, ez? Edo alderdi demokrata barruan ezkerra ordezkatzen duen senatariaren tesiak, ez? Hartu zituen, zergatik, koalizio bat izan zelako, alderdia batzeko modu bat izan zen, sektore ezberdinetako ordezkariak biltzea demokraten konbentzioan. Hor, 2016an Bernie Sanders kanporatu zuten bezala, 2020an, hogeiko hauteskundeetan, denek bat egin zuten. Horretzen zatiketarik egon. Eta Bidenek ordezkatzen zuen koalizio handi hori, zabal hori. Alderdi demokrata barruan, ideologikoki daude ezkertiarrak, baina daude ultraeskuindarrak, besteak beste Bloomberg, edo ultraeskuindarrak igual asko esatea da, baina bai oso eskuinean daudenak, ez? Orduan, horrek funtzionatu zuen 2000 gero Bidenek kanpaina erdian utzi zuenean hori hasi zen nolabait ere hor arrakalak hasi ziren,
Bidenek edo alderdiaren zuzendaritzak berak inposatu zuen Kamala Harris hautagai bezala, etzen ireki primarioetara, ez zen benetako primariorik egon, eta horrek frakasatzen, huts egitean, erabat disolbatu da koalizio hori. Eta hor, galdera da, zer gertatuko den alderdi demokratan, ez? Datoz hauteskundei begira. Segurazki saiatuko dira, hor badago izen bat, ez? Gavin Newsom da Kaliforniako gobernadorea. Esaten dute bera izan daiteke hurrengo liderra, ez? Baina gaur ez dago lidergorik. Eta hortan datza baita ere Trumpen boterea, ez? Alderdia bere menpe dauka, kongresua bere menpe dauka, auzitegi gorena bere menpe dauka, sare sozialak, Elon Musk eta bere Mark Zuckerberg, Meta, Amazon bere menpe ditu. Dena dauka, orain bere politikak aurrera emateko ez dauka oztoporik. Bai, entzuten. Bai, ontsa ipatu Elon Musk, horri buruz, Elon Muski buruz nola ikusi zu bere papera gobernuan, eta ez ere, ikusita ere, Trumpek esan duena, erregai fosilen alde, kotxea aukeratzeko askatasuna, eta aldi beren Elon Musk, ibilgailu elektrikoaren alde egiten dula, suposatzen da, Teslaren sortzailea izanik. Nola ikusi zu bere papera, eta arrasan hori, eta bigarren aldera, Euskal Amerikarrak ez dakit izan dezun elkarrizkatatzeko, edo beraiekin egoteko, ze iritzia aukaten egoerari buruz, Trumpi buruz, Trumpista dira, denetari dago, nola, bigatura bi. Denetari dago, Euskal Amerikarren artean denetari dago, egia da, Euskal Amerikar gehien dagoen estatuetan, Idaho, Nevada, Kaliforniako iparraldea, nahiko trumpista da, eta ez da San Francisco edo Los Angeles, hor ere gehienak errepublikanoak dira, eta izan dira, historikoki, Nevadan, La Salt familia edo Boizin salbuespen bat da, Boiziko alkate izan dakoa, David Bitter, eta bere familia denak demokratak dira, baina bestela, gehienak estatu horietan Euskal komunidadea errepublikanoa da, eta izan da, historikoki. Gero beste gauza bada, ekialdeko kostaldean, Connecticut, New York, eta beste hainbat lekutan, hor ez dago trumpistarik, ez. Baina, eta estatu batu Euskal Amerikarrekin hitz egin dut, duela gutxi gaineran han egon naiz, eta askok denetarik aurkitu dut. New Yorkekoek esaterako, eta New Yorken egon naiz, azken egunetan, asko ari dira ona itzultzeko edo planak egiten, edo irteera aurkitzen. Agian ez dugu gehiegi hortaz hitz egin edo sakondu, baina lehen esan dizuet beldurra, eta estatu batuarrak beldurtiak direla. Nik estatu batuetan orain beldurra handia ikusten dut, Trumpi bozkatu ez diotenen aldetik, ez? Nik badut lagun bat, New Yorken, bera zientzilaria da, Sloan Memorial, hemen badago, bera ikerlaria da, medikuntzan. Eta bera judu. Eta ikaratuta dago. Ikaratuta. Eta gainera benetan, zen ikasko ezagutzen dut, eta berarekin izan ditut elkarrezeta batzuk surrealistak, ez? Bera konbentzitu dago estatu batuak regimen autoritario batean bilakatuko direla. Eta bere garaian judutarrek sufritu zutena, sufrituko dutela. Eta ari da pentsatzen Kanadan etxe bat edo beste leku batera, berak exit plan deitzen diona, ez? Irteera plan baten bila da bila. Eta hori igual iruditzen zaigu hemendik, ez? Eta niri ere, esaten, exageratua da, ez? Zu New Yorken bizi estatu demokrata batean bizizara, hiri progresista batean bizizara, ez dakit, ez? Baina hori jende askok buruan dauka, jende askok, estatu askotan gainera. Eta bai, hori horrela da. Eta Euskal Amerikar askok baita. Eta ona etorri nahi dutenak ere, ezagutzen ditut, itzuli nahiko luketenak, ez? Baina, bueno, eta gero Elon Musk, zer esango izut Elon Musken inguruan, bere planak, bera izendatu duela Trumpek gobernuko aholkulari, bera ez da ministro, esan dezagun, ez da
idazkari, baizik eta aholkulari gobernuan, etxe zurian, eta berak daukan egin beharra da gobernuaren efizientzia hobetu. Hau da, gobernua txikitu, murriztu. Eta horretarako kontratatu ezagun Trumpek. Bera enpresaria da, munduko gizona aberatsena da, eta berak baditu interes ekonomikoak dudarik gabe, baina egia da baita berak diru asko jasotzen duela gobernutik, eta kontraesanez betea dagoela. Aipatu duzu Tesla, Tesla kotxe elektrikoa, eta gero era berean Trumpen da berriz ere petroleora itzuli. Hor kontraesan handiak daude, baina nik esanen dukena da Elon Musk dela, ez dakit nola esan, dena hartu nahi duen pertsona bat, Berak badaki Trumpen alboan egon da, bere enpresa aurrera egingo dutela, Martera joateko egitasmo hori, benetazkoa den egitasmo hori, Trumpek benetan dirua sartuko du Marteko misioa egin dadin, eta hor Elon Musk ezinbesteko pieza da, eta berak badaki hor negozio ikaragarri bat daukala aurrez aurre, eta ez daukala zer ikusirik Teslarekin, baina bueno, Elon Musk ur askotan, ibiltzen da, eta badaki hori kudeatzen, eta esan bezala, azkenean, neri Trump baino arriskutsuago iruditzen zait Elon Musk, benetan, eta batez ere ikusita Europan orain ari den egiten, eskumuturreko alderdi horiekin, haiei babesa emanez, eta kontutan hartuta gainera, sare sozialak kontrolatzen dituen enpresa bat dela, eta Trumpek eman dio gainera. Hor, hasieran ikusi dugun dekretu horietako batean sinatu du, besteak beste, sare sozialen kontrol neurriak amaituko direla. Hau da, berak deitzen duen adierazpen askatasuna emango direla, Hau da, ez dela desinformazioa, ez dela kontrolatuko, eta Elon Musk, Zuckerberg, enpara hauek nahi duten ale izango dutela, Bai, Elon Musk da oportunista bat da, baina era berean bizionario bat da, Bi gauzak dauzka. Bai, gabon. Oso itzaldei enterizgarri askari asko. Komentatu duzu demokratek ez daukatela oain bururik edo lider argi. Oia nolabait ikusi dugu azkeneko hauteskundetan, aurrekotan baita, Biden hautagaiatara horretik baita egoera eman zan, eta asko hitzitezan Alexandra Ocasio-Cortezi buruz, oso argi zeon beha izango zala demokraten hautagaia, etzan izan, hor ontzan komunikabidea guztietan, baina derrepente desagertu intzan, eta urrengo midterm hauteskunde hauei baldagola bere garaien Alexandra Ocasio-Cortezi izan dako pertsona beste antzekon bat, edo ez da horrein momentu enten mai gainen, edo... Berak kongresuan jarraitzen du, ordezkarien ganberan, eta gaztea da, eta horrein pixua bere alderdiko sektore horretan behintzat, badu itzala, nolabait ere da Bernie Sandersen ordezkari naturala, AOC deitzen diote estatu batutan, AOC, Alexandria Ocasio-Cortez. Eta nik uste dut horrendik zer esan handia emango duela, etorkizunari begira, berak. Gero hor badaude bere inguru dago Ilhan Omar, ez dakitu zuzuna beste kongresista bat, Somaliako jatorria du, baino, eta horrek ere indarra handia du. Bernie Sanders adin bat du, eta ez dut uste nahiko duenik ezertan sartu. Bai, sektore horrek hor jarraitzen du, eta nik lehen esaten erabat akituta daudela, da hauteskunde hauen ondoren mobilizazio botererik ez daukate, jendea oso nekatuta dago, alde horretan, sektore horretan, baina segurazki saiatuko dira, eta egingo dute, berriz ere saiatuko dira alderdi demokrata barruan 2028ari begira, 2028ko konbentzioan berriz ere indarrerak ustaldi bat egiten. Baina alderdi demokrata barruan arazo bat baita ere, eta da, eta hori gertatu zitzaion Bernie Sandersi 2016an. Alderdi errepublikanoan lehen esan dugu daudela ordezkari bere asamblea horretan, konbentzioan,
ordezkariak dira boto bidez hautatutakoak. Estatu bakoitza dauzka ordezkari kopuru bat, sortzen dute pentzioa. Alderdi demokratak, bere estatutuengatik eta bere historiagatik, konpromisario horien estatuetan aukeratzen da, boto bitartez, baina badago portzentaia handi bat, eren bat, konpromisarioena, alderdiak berak izendatzen dituena. Dira hautetsiak, edo karguak izan dituztenak, edo Bill Clinton bezalako presidente hoiak, eta hau da, aparatuko ordezkariak dira. Eta horrek, ahalbidetu zuen, 2016an Hillary Clinton izendatzea presidente gai. Eta Bernie Sanders kanpoan geratu zen horren ondorioz, ez? Hautatu gabeko konpromisario horiek hartu zuten erabakia izan zelako. Eta hori Brasil izango konbentzioko presidenteak gero ere idatzi zuen liburu aitortzen du, hori horrela izan zela, ez? Nolabait ere Hillary Clinton aurrera ateratzeko Bernie Sandersen aurka bozkatu zutela konpromisario horiek guztiek. Alderdi demokrata barruan badago nolabaiteko beharko da, 2028 horrendiko zurrun dago, ez? Baina ikusi beharko da zer gertatzen den. 5 minutu gehiago bestela, barkatu. Atxaldon, Mikel. Eskerrik asko guztiagatik, eta nik galdetu nahi nizun pasadan astean jaso nuen mezu bat, Mexikotik omentzetorren mezu bat, esaten zuena jende asko garela estatutik kanpo gaudenak, eta estatu batuak, harresiak eta arantzelak nahi baldin baditu, ez dugula zertan joko horretan sartu behar, badauzkagula behar ditugun gauza guztiak estatu batuetatik kanpo. Eta nire galdera da, eazuk posible ikusten duzun estatu batuetatik kanpo horrelako erreakzio bat egitea. Bai, hori da, BRICS taldea saiatzen ari dena, ez? BRICS da nolabait ere kontraboterea, ez? Hor daude, zira batean Brasil, Rusia, India, Txina, Hego Afrika, baina orain beste hainbat herrialde sartu dira, Argentina sartu zen, bere, orain ja gobernu aldaketarekin ez, baina eta Saudi Arabia eta beste batzuek ere hor inguru horretan dabiltza, ez? Eta haien Saudi Arabia estatu batuen aliatu abalin bada ere, ez? Baina, hauen helburua da, hain zuzen ere, dolarra ez erabili transakzioak egiteko, ez? Eta hain zuzen ere, dependentzia horrekin estatu batuekiko, dependentzia horrekin amaitzeko modu bat, ez? Mexiko, Sheinbaumen gobernuarekin ez dut uste hainbesterainoko hainbeste ausartuko denik, ez? Eta beste hainbeste herrialdetan ere, ez? Estatu batuek oraindik haien boterea eta haien imperioari eusten diote, ez dago zalantzarik, eta oraindik estatu batuak dira, Txina oso gertu dago, ez? Barne produktuari dagokiona, teknologiari dagokion eta bar, oso parez pare daude, baina estatu batuen militarrak ez dauka parekorik estatu batu munduan, ez? Munduan dauzkan base militarrak, daukan armada, beraz, estatu batuen botereak oraindik denbora baterako iraun du, ez? Egia da, hor badaudela zantzuak, ez? Gainbehera baten zantzuak. Horregatik nioen lehen Trumpen politika hauek eta Europarekin konfrontazioa bilatzen duten politika hauek badirela baita ere Europarentzat aukera bat. Europak du bi egin behar, ez? Edo estatu batuekiko dependentzia oso handia dauka Europak defentsa arloan, ez? NATO eta baita ere finantziarioki, dudari gabe, dolarren boterea dela eta harreman komertzialen. Baina dauzkan kultura horiek, oraindik dira defentsa eta bestea da teknologia, ez? Eta hor, Txinaren indarra gerozetara handia da, baita ere Europar Batasuneko herrialdeetan. Eta Txinak aurrerapauso ikaragarriak eman ditu, Bilboko portua txinatarrena da, esaterako. Txinatarrek kudeatzen dute. Eta horrela hainbat gauza Europan, hainbat azpiegitura. Beraz, ez da egia, esatea, estatu batu menpe denik erabat, Txinak gero eta indar gehiago dauka, hor kontua da Europak nola lortu bere independentzia, ez? Eta agian Trumpen urte hauek izan daitezke erabat horretarako.
Entzutena, bai? Bai. Pixkat, izenburuari erreferentzia inez, Trump 2.0 beste Trump bati buruz, bere semeari buruz, ez? Diotenagatik, pixu izan duela. CSM, hor dago Donald Jr., Eric, eta Barron azaldu da batean, eta esaten dutenagatik bere estrategian pixu desente izan duela, ez? Barron hori gaztea da, hor indar gehien izan duen Trumpen alaben artean indar gehien izan duena, izan da Ivanka, bere alaba, ez? Lehengo gobernuan egon zen, Kushner bere senarrarekin batera gobernuan egon zen, oraingoan ez dira eta familia beti hor dagoen, eta bi seme horiek, Donald Jr. eta Eric, ez dira oso... Nik behin elkarrezatu nuen Donald Jr. eta iruditu izan oso tipo oso argiatzen, behintzat, ez? Agian bera baino argiagoa da. Baino badago, familia barruan esaten dute izan daitekeela, etorkizunean ez dakit oraindik oso gaztea da, baina egia da, kargua hartu zuenean Trumpek eta hor Capital One estadio horretan egin zuen ekitaldian izarra izan zela, bera, eta Elon Musk bere besoarekin, baina Barron ere izan zen, ez? Ez dakit, bere familiak zugarrizko aberastasuna, eta enpresak, eta aurrera jarraituko du, eta Clinton darrek bezala, Bush darrek bezala, Trump darrek oraindik etorkizun oparoa izango dutela, ez okatzala. Orain, bere izango ote den etorkizunean, ez dakit. Ez dakit, daude izen gehiago ere hor, Eriken emaztea, eta badaude, ez dakit, auskalo. Estatu Batuetan azkenean familia politiko hauek dira, ez dakit, erresuma bat